Bueno, hemen ez dakit herriko jaiak direlako edo, badau gazte kuadrilla bat, poteatzen eta dia, gazte asko. Eta ikusiut, abira hortzen dago, Aitor Armada, konkiseko lehiaki dira. Armada! Yey! Ze, hidratatzen! Quieto! Se ha rompido el palo! Zer bozate, bote, ongi, bueno, eguardion guztioi, Izenbako kuadrilla. Ze kuadrilla, zer benetako kuadrilla? Benetakoa. Eta zer da, peña bat, Lasto... Bizarrak. Lasto Bizarra, bai zer horrez esan nahi du? Zelandako... Bueno, homez galdetzia. Bueno, konkize parte hartu zenuen, bor baietzen parte hartzeko zer? Erronka hartuko zu, ezta? Bueno. Zer ja, 5 minuto galdera batzu egin kuadrilla hemen Sardo, bor baietz, bai? Bos bai. Venga, bota, azken tragua eta base. Zer da, freskagarri bat, ezta? Bale, guakola, ezta? Bale, venga, base. Bueno, artista. Bueno, bakarrik imartzu lehiatu? Bakarrik nahizu norbaiten laguntza. Etxeba! Etxeba! Torri! Bakarrik! Bai, laguntza! Bueno. Ze! Ondo! Zera, jarri hori bat ezkerrian, jarri? Gaze, zure buruarengan konfiantza eskaxa edo? Nik ez. Ba, pero honen gandeko. Bere ganez, Bere gandeko. zure buruarengan bat, Ba, hau bikotia, Bueno, Aitor Armada eta Inigo, kuadrillakoak. Ongi, Lasto... Bizarrak, izenbako kuadrilla. Lasto baki zer de, Bizarra. Lasto Bizarra... Bizarra eskasa deko guta. Bueno, hobez galdetzia. Así que bara, venga, denbora, zein animalia da Bugs Bunny? Untxie! Bai, denbora, konejue. Edo untxie, hemen nola esaten zuen, untxie, konejue. Bizek, segun estilokoan. Ze estilo, ze konejo mota. Da, lumakoak eta lumadunek. Bai, zuzen, ondo, untxie. Txalote bizat. Zaka, €1. Eta 3 segundu besterik ez. Kuadrilla, atea bertze trago bat honen kontura. Bale, eta nek honek hartzen duena, baina bikoitza. Ongi, bazen bat iputiki. Bueno, kasen eta tita batean, Errez, sobera isa. Gaina ez duk animalekin eta bauz harremana. Ba, tratua proba deko. Bai, ez? Eskilador ibilten, sarrik eskiletan. Bai? Hostia, raro hain gazte izan da. Ba, jende, etorre ungo guaztik ez daki, ez bierreiken. A ver, jogurina ez. Beti fabrika. Ba, neatxa hartzai izan dago da, Ameriketan ebilitakoa. Hor, Nevadan eta hortikan ebilia da neatxa. Kalifornia eta. Elegante. Bueno, bagizu, lana bihar izan ez gero, 6 harrat. Bano. Bueno, ara juteko galdera berantzuen behar, bale? Venga, denbora, letraka esan txantxangorrilla, letraka. T, isa, A, N, T, A. Honek izan bordu. A ver, T, isa, A, N, T, isa, A, N, G, O, R, I, A. Denbora, I, A. Zu bakizu, bakeruek eta nola ditzen duten alabei? Iha! Bai, zuzen, bertze €1, ongi! Kaka! Guazen guardan! Lasai, oindikan, 20 segundo besterik ez, 20 segundo. Marxatan, tragua, baskaria, afaria eta denda. Gaina gaur hemen kuadrillen eguna da, Bai. Kuadri, zorrontxako kuadri elegantiek. Elegantiek. Eta zuera bai elegante, bazen bat ipotik. Bueno, bi galdera egin eta bilak ondo, asmatu. Agarra bengo honetan. Denbora, zaratik da ospetsua Andres Espinosa Zornotzarra. Mendigo izalea. Bai, seguro? Denbora. Zure mendien ibiltetzea, ez pixka bat? Nahi, guztetan. Baina martxa bat hau zornotxan bere izanean. Bai? Zornotzan bere omenez martxa bat egiten da. Uste nago nire menez, Aitor Armada mendi martxa. Gehiagik, izango ditzakela. Bale, orduan mendizalea. Bai, zuzen, bertze behin, ongi, ondo. Taka! €3 eta 26 segundo besterik ez. Bueno, Aitor, ardiak eskilatzen trenea. Baina eta zuzendari, Klariona, matematiketan? Ez. Tori! Bai, ardia zenbatziko matematikak eta jakin bardia, Eta multzuak egin eta... Niganka kontetan doa, sardi kontetakoa. Ba, lau ditu, askorik ez da behar. Baina, hartzaiun batek multzua ikusita, badaki gutxi gara bera 500, 600, 400 zenbatien. Hori ikasi barko duzu. Bale? Baina, lehenbiziko matematikak. Venga, bentsa daukaztu arbela, erraldoia eta zuk ikusi, bale? Ordon, da, parentesia, bi zenbaki eta ero gehi beste zenbaki bat. Ados? Demora, 8.000, 8.000, 400 eta 83, bider iru. Zenbat? Bider iru. Itxi parentesia. Gehi
gehi 1121. 1121. Ya está, hau parentesi gabe. Oia, ya está, venga. 8.483, mobila erabili gabe. 8.4 behetziru, 8.4. Nik matematike agundu. Venga, bota pinue. Bai, katxa. Lagundu hemen, lagundu. Lagundu. Venga. Ez da numera bezunar dute. 8.4, venga, egin. Iru bederatzi, bini bederatzi. Venga. Iru hogeta zazpi. Hogeta zazpi? Bai. Zazpi. Bi eramana. Iru bider lau, amabi. Gehi bi amalau. Amalau, bat eramana. Eta lau, iru bider zortzi, hogeta lau. Eramana. Hogeta bost, bi bost. Bueno, onda izea, venga, eta hain gehi, mila eunta hogeita bat. Mila eunta bat. Mila ondo hogeta bat. Marri zenbakia daukien lekuan, bat, bi bat. Vale. Oin, venga, marra, venga, maitza. 0. Amar, 0. 6. 2 iba 6, eta bi. Bi, 6, ut. Bai, denbora, erran zenbakia. Hogeta 6.000 eta 600. Vale, txuti jarri. Karri klariuna. Tuari zuzendari. Zalantzari gabe, Zantze, gabe. zuk ez, eta honek? Niko munduko zalantza guzti edekota, zen momentu. Bila oso simple, zen ba? Numeroak ez datez guztetan. Ni Bape. egurreta guztetan da. Hori, bai, zaletasuna hori bakizu. Bueno, ordon, 26.000 eta 600, ezta? Ba, konprobatu behar dut eta emaitza zuzena, ondo! Izo, olatua, ez bizkat, ez? Bertze bai euro. Eba, zuetzak. Txeto, bai ez daukau. Laro gehi, uste dut, laro gehi, izta, bermeo? Bat eta berroita bederatzi. Hostien, potea da nio. Segundo bat itxoen bizkat hor ambiente jartzeko eta. Zaragoan. Bueno, eber hartara, bala ondo, segi. Eta bitartin, bertze galdera bat. Demora, noiz zero argitaratzen da argi aldizkaria. Ez, gehiato, Rubio, zu galdetu. Argi aldizkaria zenbatero argitaratuten da. Bota. Argi aldizkaria zenbatero. Egunero, hilautin behin, bilauten Argi aldizkari ze. Astean behin. Venga, armada, venga. Astero. Bai. Astero, bai. Demora, astean behin. Jarri metxe. Matematikak txarto. Aldizkariak eta zitzu. Ambaserrien ez dago, zer, ambaserren landi eta animalia. Baina zeo zer irakurtzeko eta behar da egunero. Lentsuzakuek. Eta baldin ba, astean behin bakarri esfortzu egiten alda ba. Bueno, ordon, zure ustez, argia aldizkaria astean behin, argitaratzen dut. Zuk zuk etzen egin. Rubeno. Bueno, orain bai ez da. Bai, ondo, astero. Gero traguet. Baga, bertze bai euro. Venga, eun euro karez banaiz, 2 eta 12. Venga, demora, Espainiako zein probintzietan dago Santo Domingo de Siloseko monasterioa. Hau, seguro dakizula. Seguro? Son, Santo Domingo de Silos monasterio en unosti dau. Galdeto hortik, Joan, galdeto. Santo Domingo de Silos. Zuen bendekin, Rubio. Sorian, seguro? Soria. Seguro? Bai. Bai. Denbora. Monasterio, zutzara jata monasterio tarata. Bai, Soria. Antza ez duzu. Ez, Burgosen dago! Bekabin dio! Burgosen! Zenbat da paioan gaitek? 20 euro. Karri 20 euro. Erran dizut, xeuro. Nik ez, hemen eskara erlijiosu. Siloseko monasterio oso ezaguna da. Bai, noren artean. Ze? Oso ezaguna da. Nik ez dut segundo. Bueno, ba horren badakizu. Venga, bi eta 36. Zu Ameriketara zuaz, ezta? Eta ingeles zer moz? Erderaz bengetak. Bueno, a ver, demore. Zein aktore izan da Gandalf erantzun jauna film sagan? Izurta! Nortzan Gandalf, edori! Aktorea! Gandalf aktorean izena. Hau zer dijo ba, Gandalf aktorean izena! Eskidatzea, behiak iztera, edo... Hauen McEwen. Danerik. Zein aktore izan da Gandalf erantzun jauna film sagan? Horrekin fijo, barrioak fijo. Bai. Jode. Zer da, horren... Hori galduko. Salea, señor Sani, está. Da, Gandalf. McEwen! McEwen! No, korre! McEwen! Hemen esan, zer? McEwen! Demora! McEwen azota de bastos. Gandalf.
zein aktore izan da Gandalf Eraztunen Jauna film sagan? Gandalf, norzan? Gandalf. Hori da, Zeran eta izena? No sé qué, Makinguen esan doztia. Makinguen. Bai. Olako zoza. Makinguen olako zeo zer. Ian Makinguen. Lian, edo olako. Ulertzen da. Izenak az problemak eukiten doaz. Bakarrikan izenekin. Eta nola da Eraztunen Jauna edo ingelesez. The Lord of the Rings. Hori ba. Ja, bakarrikan esan behar dut. Bai, €20! Ian Makilan! Ian Makilan! Oso ondo. Bertze bai euro. Apurtute dauz, Ja, baina baditu berdin. 79. Hau fijo dakizula. Hau fijo. Zuk arteata bai. Artista bai. Denbora, zein irita jaio zen Velázquez? Zein irita jaio zen Velázquez? Zeiriten jaiozan, Velázquez! Velázquez zeiriten jaiozan! Velázquez zeiriten jaiozan! Pintorie! Non jaiosan. Velázquez pintorie, zeiriten jaiozan! Las meninas. Aizo. Baikizue, Velázquez pintorie, zer ekuten jaiozan! Oi, oiua botatzeko kapazitatea, gaitasun. Kapez, paso! Ba, galdetu, baina mendik mutu gabe. Dakizue! Mariano. A ver, Velázquez. Inoz ez daki, bea, paso! bota, hiri bat. Soria! Soria bai. Denbora. Rubio, ja. A ver, antzer diotean. Sevilla diotean. Ez da nariñau! Auskalo, agian oker dabiltza. Zu bota hauzu Soria. Horrek epikeute dauz horko kuadriako, akantzo pikeu. Zuk Soriakin zertu Soriakin. Siloseko monastero, Sorian. Oain hau, Velázquez Sorian sortua. Dena Soria. Soria. Kaboi Soria. Centro del mundo. Centro del mundo. Sevillan. Ez da narinau! Claro. Txarra bai euro, venga, bazen. Eta txarra bai zer den? Denbora hortu zula. A ber, zenbat? Lau minutu, handikan minutu falta. Ondo. Hau da, galdera luzia, baina erraxa. Bale? Clint Eastwood. Nungo da Clint Eastwood? Soriakoa. Soria. Zan pelikula grabeta. Bai, zein. La bala que dugu la esquina, ezta? Demora, zein da Mexiko, Ameriketako Estatu Batuak eta Kuba bustitzen dituen golfua? El Golfo de México. Bai, seguro? Bai. Demora. Bai, zalantzari gabe. Zein da Mexiko, Ameriketako Estatu Batuak eta Kuba bustitzen dituen golfua? Golfo de México erderaz. Bai, oso ondo, bertu bai euro, ongi! Mexikoko golfoa, taka! Golfoako. Golfoak, bueno, apur bat. Bueno, €1, lau eta zazpi. Bega, bazen, demora, zein eraikinak osatzen dute Madrileko Europako atea? Zein eraikinak osatzen dute Madrileko Europako atea? Madrileko Europako atea, zer eraikin? La Puerta del Sol. Ez, zer dinozu? Madrileko zein, zer? Europako atea, zein eraikinak osatzen dute Madrileko... Europako atea, zer eraikinek osatuten daurie? Dago Txamartinen. Txamartinen dago, Txamartinen. Paso! Gente Bota, honek ba. ez daki ezebez. Bota bat, bote. Paso. Bai. Inok ez daki ezerramen. Demora. A ver, Txamartinen. Europako atea. Txamartinen. Oain, Isozaki hemen. Nok esan dugu hori! Isozaki hemen. Kio dorrea. Nauraki hori. Claro, hola, ufertuta doen horiek. Madrila sartzeko. Gehieronen patrikara, karri. Baizo, horre gaina banko baten arkieta saltzen data. Claro, elemento. Bea, lauta broita iru. Lauta broita, €100. Deinarin, preguntia. Bueno, zuke Whitney Houston ezautzen alduzu. Country abeslaria. Country? Ze country abeslaria? Ba, horren ingurua, horren inguruan galdera. Bega, demora, nori izan zen Whitney Houston abeslariaren senarra? Whitney Houston abeslariaren senarra. Bega, bota. Bega, 5 segundu, bota bat, bota, azkar. Josep Andoni. Soriako Josep Andoni.
Soriako, Joseba Andoni. Bueno, ordon, Joseba Andoni, Soriakoa, ezta? Ez, baizik eta Bobby Brown. Bea, karre bai euro. Bueno, Bobby Brown ere oso ezaguna da. Oso ezaguna zen, oso maitatu estatu batuetan eta gaur egun guztiz kontrakoa. Baina, bueno, lau eta berroita amasei, lau segundo besterik ez du ematen demora galdera bat itxiko. Beraz, nik ontzat emango dut, zuen espazu besterik izaten, eta 80 euro momentuz, ez da? Bai, 80 euro momentuz, salo bat! Baina, Armada jauna eta kompainia... Bikoiztu! Bai, bai, 60, biderbi irabazteko aukera. Bikoitza ala ezerrez. Ordo zer, bai ala ez, zein behar duzue? Bai. Bai, ordon, bor baiet! Bega, bor baiet, 60 biderbi, 120 euro jokuan. Ia zen pasatzen da. A ber, proba. Indaiteke. Indaiteke. Eta uste dut inbar duzula. Baina, ari ebili, Ari, bale? Bixi, mutxu. Eta bakarrik zukin guzu proba. Zuk nahi bezu emendikan oiugatu, lortu baina emendik. Eta berari, hemen, ara, ez dakit joan, ara, ez dakit zer. Emendikan launtzeri bada, baina mutxu gabe, bale? Inbar duzuna da. Bea zenba jende dagoen hemen, ez da zaila. Ordon, adi, 42 zenbakiko, 42 zenbakia duten, 10 zapata ezberdin ekarri bar dituzu, bale? 10 zapata, 42 zenbaki dutenak, eta ditiko 2 minuto, ja! 42 zenbakiko zapatak! 42 zenbakiko zapatak! 42 zapatak! A ver, 42 zapatak! 42 zenbaki duten 10 zapata ezberdin. Ekarri bar dituzu. 42 beste bat! Vale, jarri, comprado, a ver, jarri. Comprado ya, 42. 42. Ah, berroitabi, ondo. Berroitabi. Zenbaro antes, gehiago! Berroitabi! Hemen bat juzu bertze bi, Meka bende karriarek! A ver, amar guztia, hemen bi. Berroitabiko zapatak! Berroitabiko zapatak, klabe lapera! Venga, berroitamar segundo pasata. Berroitabiko zapatak! Falta ustez? 2 minutu. Berroitabiko zapatak! Bat zortzi ja. Ez dakit! Zenbatu, a Amar ver. behar kontez! A ver, 2, 4, 6, zortzi, amar, amaika, bai! Badire! Bai, dena! Bino, comprobatu, ja! Ja, berroitabi dian! Comprobatu, azkar! Ni makurtuko nazor, bai! Berroitabi, a ver! Berroitabi! Haure berroitabi, hau! Bai! A ver, zenba di hemen? Berroitabi, zenba da? Berroitabi. Bat, 5, 6, 7, 8, 9, bat, falta bat! Bat! Berroitabiko bat! Hau da, berrogei! Venga, berroitabi, bat! Berroitalau! Berroitabiko taiako zapata bat! Venga, bat! Azkar, amar segundo! Berroitabi! Ez teko zu berroitabi! Venga! Listo! A ver, bota! Azkar! Denbora! Bai! Beste batena da! Bueno, ni sufritzen da dena. A ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, amar, hau fuera. Eta leheno, konprobatu ditut. Ondo, amar, berroitabi zenbaki duten, amar. Zapata hemen daude, berroitabi zenbaki duten, amar zapata hemen. Eta guztiak desberdinak, ongi. Hola, zara. Herrik asko, bero tragutxu edanontzako. Oain. Proba gainditzeko 2 minutu. Bai. Segundo batengatik. Segundo batengatik, ez hemen galdu zuen bora. Zer da, Segundo batengatik. Ba, izaten aldia, 120 edo 0. 0, barren dazte. 120 euro! Mira, benetan, mira. Onkelako guargie! Bale, eta berreita bai, segundo batengatik. Eskerrak azkenean eirian bota duzula. Bueno, bai, 20, 40,
irurogei, Lau, montea, eta irurogei, euntamei euro! Zorionak! Bueno, Gari, oso ondo. Ea, zuko zate? Bai, ezta? Bueno, Tori Dani. Eta bueno, bilatu bertzaile bat eta berara gatoz. Venga, aupa, beka bezoz, aupa armada de compañía. Bravo, bravo!